Aktualitate azidoaren saio bat da. Hau zer, espero zenuten ba, San Sebastian bezperan batzuk angulak bai, beste batzuk ez, akaso tradizionalistak diren horiek, fundamentalistak, angulak desagertzear eta oraindik ere horiek irentsi behar horretan tira. Irentsi ez dakigu, baina azen olako zapoa bota duena gaur, Nafarroako Orkoingo alkateak, ene bada, honek bai, nahi izan torero. También se da que tengamos una ludoteca en la que haya en castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Eta gainontzean aktualitate politikoak gaur askorako eman du, segituko dugu, badakizue Euskal Herri santu honetan ez garela aspertuko, ez noski baietz bateragune auziaren amaiera ote, etorkizun demokratiko baten atarian ote gaude, ez dakigu, baina gauza bat ala beste, guztia oso musikatuta dator gaur egun. Sartuko berriro, haien dute zuloetan, altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, jaterako du benetan, barruan gelditzen zaiguna, gu beti horregundu gara zuekin batera. Sartuko berriro, haien dute zuloetan, altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, jaterako du benetan, barruan gelditzen zaiguna, gu beti horregundu gara zuekin batera. Esan dizuegu soinu bandaz jositako albistegi azidoa duzela gaurkoa, bateragune auziaren amaiera, baina garai berri baten hasiera ote, azenolako zalaparta, ikamika izango duten Madril alde horretan, konstituzionalak bide bat hartu ote du, gorenari ezkerretik aurre hartuz, eta entzuti nazionala non geratuko ote da. Ikusten duzue, eguneroko gaia dugula, batetik ez bada bestetik, ertz ezberdinetatik, esan da bezala bateragune auzia urte batzuk pasata, eta kondena osorik beteta, hori akaso ahaztu egiten zaizkigun xehetasunen zaku horretan sartu genezake. Edo nola ere, gaur lerroburuen artean, besteak beste, Arnaldo Otegi eta Rafa Diez auzipetu eta espetxeratu zituen auzia dugu albiste, bolo-bolo dabilena, eta Arnaldo Otegi edabide ugariren aurrean egindako agerraldian gainera edabidei hausen nabarmendu nahi izan die, gordeina dela akaso, hau horrela adieraztea, baina Espainiako botere faktikoek, eskuineko botere faktikoek bereziki, eskema politikotik ez zutela kanpo nahi, besteak beste, indarkeria dota jarduera armatua. Altxatuko ditugu besoak, bukatzeko nartezinak, jaterako du benetan, barruan gelditzen zaiguna, gu beti. Reflexio bezala zertarako egiten den. Eta kasu honetan, gure kasuan, zertarako egin zen gure aurkako operazioa, lozer operazioa. Eta gordintasun guztiarekin esango dugu, berriz ere. Gu atxilotuak izan ginen, herri honetan, ezker abertzaleak estrategia ez aldatzeko. Borroka armatua, ez geldiarazteko atxilotu zituzela, hori esan du gaur Arnaldo Otegik, baina egindako agerraldi horretan hainbatkako eman nahi izan ditu. Hain gordin. Gu atxilotuak izan ginen, eszenatoki berri bat ez sortzeko Euskal Herrian. Eta gu atxilotuak izan ginen, borroka armatua, etaren borroka armatua, ekuazio politikotik ez ateratzeko. Hori zen helburua. Eta hori oso garbi daukagu, 15 urte beranduago oso argi geneukan bezala momentu haretan.
15 urte beranduago, 31 urte batu dituzte 5 auzipetuek zigorra beteta. Aurrera begira zer, eszenatoki demokratiko bat izango ote dugu zerumugan? Hau oso gordina izan daiteke, baina hau egia da. Eta gu egia esateko ohitura daukagu. Laster kunplituko dira martxoan 11ko atentatuen urtemuga. Orduan ere egia esan genuen. Eta orain ere egia esaten dugu. Eta eszenatoki demokratiko hori zerumugan jarrita. Besteak beste analisiak batean eta bestean irakurri eta entzun ahal izan ditugunak, lawfare delako kontzeptu hori. Besteak beste, auzi politiko baten partaide diren eragile politikoak zikintzeko, auziperatzeko, zigortzeko, kasunetan espetxeratzeko baliatzen den estrategia legezkanpokoa dena. Eta azken garaietan hainbat ordezkari instituzionalek Gobernu Espainiarran Madrilen izandako jardunarekin lotura zuzena izan dutenak bai Katalunian eta adibide gordina agerikoa baita Euskal Herrian gertatutako hau ere. Edonola ere, Arnaldo Otegi gogoratu duen datu bat interesgarria iruditu zaigu, besteak beste lehenengo indar municipalista dela Hego Euskal Herrian Euskal Herria Bildu, beraz argi datozen hauteskundei begira ea zenolako eragina duen baita bateragune auziaren azken ebazpen honek. Tira, esan dizuegu, soinu bandak jositako eguna dela gaur, hain zuzen ere hainbat musikarik eta kulturgilek egindako musika edota bideoklipa izan da. Bateragune auziaren epaiaren berri izan ostean, auzia itxitzat eman da izan ostean, jaso duguna, sare sozialetatik eta bolo-bolo ikusi eta entzun ahal izan duguna. Zuekin batera Zenbat aldiz ospatuko nuken juezen eskuak garbi daudela. Zenbat aldiz adituko nuken hau behingoz amaitzeko aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuken etxean lasai nahi zaitu dala. Baina gu horre bongo gara zuekin batera. Ta euskara sartuko berriro, haiek nahi duten zuloetan. Altxatuko ditugu besoak, ukatzeko latezinak. Aterako dugu benetan, barruan gelditzen zaiguna. Gu beti horre bongo gara zuekin batera. Sartuko berriro, haiek nahi duten zuloetan. Altxatuko ditugu besoak, ukatzeko nartezinak. Aterako dugu benetan, barruan gelditzen zaiguna. Gu beti horre gongo gara zuekin batera. Zuekin batera. Grâce aux protections de la société civile, demain, le Pays Basque va pouvoir enfin vivre libre sans la menace des armes. Apirilaren 2 eta 3 epaituko dituzte Beatriz Mol eta Txetx Etxeberri bakegileak. Gogoratuko duzu armagabetzearen egun eta prozesu horietan Ipar Euskal Herriko gizarteak zenolako erakustaldia eman zion euskal jendarte osoari. Parisko Tribunal Korrekzionalera joan barko dute, horren atarikoan agerraldia egin dute gaur komunikabideen aurrean. Ikusten duzue, gai berberarekin josita datorrela gaur, Euskal Herria alde batetik zein bestetik, eta besteak beste bakegilek egindakoa goraipatu egin dute, ez dira damu, eta berriz ere egin behar izan ezkero horretan leudekela adirazi kazetariei, eta hain zuzen ere armagabetze hori gauzatzeko ere baita erakundearen agiriak ere erakutsi eta banatu dizkiete kazetari. Gardentasun osoz, orduan bezalaxe baita gaurkoan ere, beraz apirilaren hastapen horretan Parisen izango den auzitegiaren eta auzi saio horren atarian bi euskal herritar hauen aldeko kanpaina iragarri dute. También se da que tengamos una ludoteca en la que haya en
castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Nahi dunana egiten du, hitzaharrak baizik ez ditu. Nor daki, ebetik eta laster ze geldituko den. Itxasu, irulen. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée. Eta gaurkoan gainera Joanes Etxebarriaren ganagoa zuzenean, albiste honak bata bestearen atzetik ari gatzaizkizu ematen, Euskara, eriotzera, programatuta ote dago, aurreikusitako eriotza bat ote da benetan geure hizkuntzarena, ez dakit, albiste honen bat edo analisi baikorren baten bilagoaz, zure ganaino, Joanes, ez dakit, esperantza izpi bat, baute dugu? Ez duzu lekonera jo, nien ez oso baiko. Akatu nahi gaituzte eta hori albiste guztietan agerikoa da, baina esperantza izpia gure aztan da, ere denen aztean, euskaltzale guztien aztean. Ederki, edo nola ere, zuberora joko dugu, armagabetzari buruz gaur ez dizugu galdetuko, hori beste baterak utziko dugu, baina tira, behar ditugu armak euskaraz bizi ahal izateko, ze eragozpenak entzun dugu Orkoiengo alkateak, alderdi sozialistako ustez, baina eskuindarra zeharo, hizkuntz politikari dagokionean, beskoitzen ere, azenolako katramila, ez da beskoitze gainera, kasu isolatu bat, ze puntutan gaude, Ipar Euskal Herritik nola ikusten duzue euskaraz bizi ahal izateko etorkizun hori, biziraupen hori, pausuren bat eman da, baikorrago jarriko zeinake? Zein pausu eman da? Bai, pausuak eman dira eta ematen dira, hezkuntza mailan ikusten da, hemen nire inguruko eskola publikoetan ari dira gero eta gehiago murgiltze eredua aipatzen, haiek diote gauzatzen dutela, baina badakigu ez dela lakorik gertatzen eskola publikoa, errepublikaren eskola denez geroz, euskarari lekutxo bat ematen zaio, baina sekula gehiagi, kanpoko momentu guztiak eta hola hori ikastolan bakarrik ez dira euskaraz egiten. Eta erakunde, Iparraldea egituratu da, instituzionalki, azken urteetan, eta entzuten diren hitzak lenguak baino politagoak dira, euskararen aldekoak ustez, baina gero heldu dira datuak inkesta soziolinguistikoak eta ikusten dena da, beti ere atzera segitzen dugula eta oraindik ez dela nahikoa egiten, eta uste dut ez ditugula holako eraso argiak irakurtzen titularretan hegoaldean ikusten den bezala. Beskoitzekoa, hori bai bortitza dela, kanporatzea ikastola bat bere lujetatik, hori biztan da bortitza dela, baina hautetsi edo boterean direnen partetik gehienetan iduri zaititz politak entzuten direla ezkutatzeko egiten ez diren urratsak, eta hori da beti falta dena, aintzina egiteko zinez, instituzionalki euskarari zinez berezko lekua ematea. Lege aitortza, besteak beste, bestela urratsak eman alizateko, eskubide horiek erreklamatu alizateko. Zentzurretan, 60. hamarkadako, ez dakit, berpizkunde hori, ez dakit, aldarrikapen hori beharrezkotzat ikusi du Jurrebaso hizkuntzalariak entzun dezagun. Honek ere oso analisi baikorra egiten du bai, noski. Suntsitze joera jarraitzen badu, 2-3 hamarkadetan geldituko gara euskara nagusi den lurralderik gabe. Minorizazio egoera larrian gaude. Gure konstante vitala gaitasuna, erabilera edo lurraldean dagoen nagusitasuna neurtuta, askoz gertuago gaude Irlandaren gaelikoaren egoeratik, osasun beteko hizkuntzetatik baino. Joanes, Zuberoan, Maulen esate baterako. Euskaraz eguna nolabait kudeatzerik badago euskaraz? Hau hiri ezberdinetan egin genezake, hiriburu ezberdinetara joaz. Hori errealitate bada, posible da, esate baterako? Posible bada zure ibilbidea deliberatzen baduzu horren arabera egitea. Ez edozein okindegitara sartu eta ez dizute janen denetan euskaraz erantzungo dizutenik, ez da alako realitaterik ez. Gainera Maulea aski berezia da, entzuten delako euskara baino gehiago agian portugesa eta gaztelera izan zelako lako emigrazio bat Maulera. Eta hemen dugune realitatea da egit txikietan eta
Euskaldun gisa ezagunak direnak adin gutxietan gutxi gora bera hitz egiten dela, baina ez da gehiengoa, ez da siberuaren gehiengoa, ez uste dut ez dugula den baino politago pintatu behar, eta maulen oso zaila da egun oso euskaraz egitea. Tira, esango dugu, Donostian ere, antzerako egoera bat ere bizi dugula, beraz, ikusten duzue, aniztasuna eta migrazio bezalako fenomenoek eragina badutela, akaso euskara osasuntsu egonezkero halako eraginik ez zutenak izango eta aniztasun edo balio aniztasun bati ekarpena egingo lioketela. Tira, gauza baikorretara joneko nuke gaurkoz, Jones, maskaradak. Ziur bat baina gehiago, egualdetik turismo exotiko ari helduta, maskarada egutegi hartu eta badijoala arantza, baina konta eguzu, maskaradak zer dira? Zer da Zuberoako gazte batentzako? Maskarada. Zuen bizitzetan zenolako, ez dakit, garapena edo zer eragina dauka. Itxaron pixka bat, kontroleko eskatuko diet. Jarri mesedez maskaradak, iazko irudiak dira hauek. Siberrutz, aniztasun honen lekuko ere badugu, Joanes, zer da maskaradek zenolako ekarpena edo, ze garai markatzen dizue? Zuberoako gazte izan dakoei, gaur egungoei, ze misio dauka? Testu ingurua da neguan egiten dela, jauteriak dira, jauterietako ospakizun bada, eta gaurkotasunera ekarriz, nik pertsonalki sentitu nuena maskarada eginez Barkosen iregian edo ikusten dudana, baina nire iritzia da Siberuan integratzeko eta beste gazteak ezagutzeko sekulako tresna dela. Hasten da orain hasiko da hemendik aste batzuetara, hemendik egun batzuetara hasiko da eta iraungo ditu hainbat hilabete, igandero egi desberdinetara joaten, beraz doazenentzat maskarada egiten dutenek eta beste egietara doazenentzat sekulako parada edo aukera da ezagutzeko beste egiak eta hango gazteak, gero beti bestan bukatzen delako, ez da bakarrik folklorikoa, hola, egunean zer ikusten den jantzi polit, kantu eder eta beste, badu hola besta zinez parrandero izaera bat, egiazkoa, eta kriston sozializatzeko sekulako tresna polita da. Nola dit esan genezake, ohikotik, egunerokotik atera, eta bestelako, ez, lizentziak hartzeko aukera ematen duela, ez. Ikusi dugu, irakurri dugu, aurtengo maskaradek badutela halako berezitasun bat, aipatuko dugu, mende bat atzera eginezkero badaudela, orduko baita irudi ederrak ere, 36an, 70. hamarkadan, tartean, txuri beltzean, koloretan, bide horretan, berezik interesgarria iruditu zegu kontzeptu hau, eta titular honekin hau bete hortz geratu ginen, aurtengo maskaradak, ez manexak, ez zuberotarrak, euskaldunak. Hau, mesedez, zuek bakarrik ulertezak ez, zuek bakarrik azaldu, ez gara usartzen, gehiago esaten. Ez pentsa, nire naiz zilegi hau esplikatzeko, baina ere badakitzeko hori da pagolaren egoera geografikoaren eragina, zen pagola da partez Siberuan eta partez Baxe Nafarroan edo Nafarroan. Eta, txiste modura beti jaten da errekaren alde honekoak eta alde txarrekoak badiela errekak jatitzen duelako egia bi lujalderen artean. Baina txistetik arago badu pagolak izaera berezi bat,
Oztibarre, Siberua eta Amikuze artean kokatua da, eta jendeak zinez bizia egiten du 3 eskualde horietan. Eta 3etara gauzak eraman, baina 3etatik gauzak ekartzen dituzte, eta badute euskara bat zinez haiena dena. Eta, Manesa, pentsatzen dut askok badakitela, baina Siberuan da nire ustez itxusi bat baliatzen dena, jateko Siberutak ez den euskaldun oro. Eta pagolakoak dira bien arteko zerbait ez Manes, ez Siberutak. Bietatik iskat eta bietatik bat ere aldi berean. Pentsatuko zu, akaso Manes izena duten askok esango dutela, nola daiteke? Akaso badu, ez, bestelako konotazio goxoago bat, bertako ez dena, edota berezia dena, akaso tira, ez dugu horretan asko sakunduko. Aipatzen genuen maskaradek aurten, ez, pagolan abiatzearen aitzaki horrekin, mugaz gaindiko toki edo ezoiko toki baten zera irudikapena dakarrela, baina beste gauza berri bat ere bai, emakumezkoen parte hartzea eta oraingo honetan gainera, nausitasun batekin, ardura batekin eta gidaritza lanarekin, hori ere apartekoa da, albiste ona, hau ere albiste ona da, Joanes? Sekulako albistea da, eta gainera ekarri duten bezala askoz politagoa iruditzen zait, zeren izan da haien partetik, eta uste dut zintzoki diotela, ez dela izan bat ere nahia, beti Siberuan gauzak oso poliki aintzinatzen dira maila hortan, eta beste maila batzuetan, baina nesken lekua kultur mailan sekulako bojoka da, eta nire ustez asko gehiegi luzatzen ari dena. Kabana bat ikusteak zen, kabana da entzindari hitza dutenen pertsonaien artean, eta bera doa egiko plazara diskurtso luze bat botatzera, beraz asko entzuna izanen da, eta emazte bat izatea edo neska bat izatea kabana ez da izan haien nahia hori ejan dute, hautatu dute oberena eta neska bat izan da, eta horra egin izan balitz lehenago ere izango lirateke jadanik kabana emazteak, eta iruditzait polita egin dutelako kalitatearen arabera, eta bere bizkajainan iruditzait presio asko izanen dela gauzako laejanik, baina hala ere uste dut pertsona egokia doala plazara lehen jol hori betetzera. Alaxe, badakizue, Hego Euskal Herritik arata joaten zareten guztiok, badakizue, maskarari buruz aurten, zen olako berrikuntza, jarrerarekin datu zen, eta Ipar Euskal Herriari begira jarrita, eta hizkuntzari buruz gaur analisi hau abiatu dugun bezalaxe, batira, hau zapore positiboago batekin aur esango dugu gaurkoz, Joanes Etxebarriari, maskaradei buruz hitz egin dugu gaurkoan, baina urrengoan segituko dugu, Ari honetatik tiraka, Joanes, mila esker gaur geurean izateagatik. Zuei, eta Manes guziei barkamenak. Gabon pasa. Gabon. Adio. Zuek entzun duzue kantu hau, zimpun. Eta guk emaiten dizik hori eta Siberoko erran, Siberoko maneran. Agur Siberua. Zenolako doinuak dakartzagun, Angulako on fire ere izan bada egunotako lerroburua,
Honezkero, desagertze bidean omen dira, kutsadura eta beste hainbat arrazoi, akaso garai batzutan gehiagizko arrantza, tira, labur bilduz, Gaztelubidek bakarrik izango ditu, hortengo menuan angulak, harritu zaitue? Tenemos hambre, hambre, tenemos hambre, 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 tenemos hambre, hambre. Hau bai, euskal kultura, San Sebastianetako espiritua, inoiz probatu alduzue, angularik. I wish you could be with me right now, but this is so nice, it must be illegal, so take it easy, I'll tell you about it. Angulekin ametxetan bat baina gehiagoak aso, baina batzuek esango dute guk bai, besteok ez, baina guk bai. Eguzkitalde ekologistak eskatu du mesedez ez erosteko angularik, baina, aizue, beste baina ere polemika zerbitzatua inoiz, baina hoekiago datorkigun esamoldea duzue hau, batira. Albiste da, egunotan, mesedez eskatu dutela angularik ez jateko, baina batzuek entzungor egingo diotela. Besterik gabe, angulak, zer demonio ote dira, batzurentzako ez ezagunak, geure ibai osasuntxuetan garai batez asko erruz zegoen aingira, txikia, eta dagoeneko apenas ez daukaguna. Galdu ez gaurko itzordua musika zuzenean eta gaur Zarauzik Ginger talde izango duzue protagonista eta gu pozarren gainera eta arrotasunez geure taldekide Andrea Lopeti ere bertan entzun eta ikusi ahal izango duzuelako eta gaur agur esateko Ondarro aldera goaz Ginger taldearen zuzenekoarekin Ondarroan gainera Norreta Nerea Sánchezekin Keikeko abeslariarekin askorentzat ezaguna izango duzuena tira plazerra geuretzako beste batez hemen izateagatik mila esker hor bestaldean zaudeten guztioi, gurekin duzuen pazientziagatik, badakigu gozatzen duzuela baita ere, etira, ez gara luzatuko, gizue talde osoarekin, asteburuko kolpez kolperekin izango gaituzuela, asteburu honetan gainera, Mitxel Lakuntza dela sindikatuko burua, eta gaurekin Maite Ubiria eta Miren Legorburu eta Ekil doktorea. Gu, astelenean bueltan badakizue kolpez kolpe antenatik bat.